El primer documento que hemos encontrado que vincula a la familia Gaztelu con el sistema de caza de palomeras de Xalar data de 1592. Se trata de una herencia de un Gaztelu a un Gaztelu y lo vivimos con muchísimo orgullo, ¿no? Poder tener esto y luchar porque esta tradición se mantenga. Mucho orgullo y muchísima responsabilidad también. Bueno, funtzionamentua haitz arraroa da, ez dakit, enbudu bat izanen balitz bezala da, eta horrat apalazten die, eta gero ekarrarazten dire sarea aintzinera, trapuen bidez, eta oihuka, eta horrela. Denbora txikian behar duzu aktuatu edo hor ez da deus eskritorik, hor dena diferentia da, behar duzu improbisatu pila bat. Ze ugaldi den, nola heldu den, zenbatainoko tamainokoa den, ba, mila istorio badire. Bai. Eta gainera bada beste gauza bat, erne egon behar da. Ek ez dute abisatzen, heldu gera, ez, isilik tortzen dira, mek hauen joan da, edo bate ikusi gabe baduzi. Usuak ere etorri ere ez dire leheno bezala etortzen. Etorri nik uste orain ere, leheno baina etortzen den, bakarrik etortzen direla, pasatzen dire izugarrizko alturan, edo joaten dire itsaso aldera. Eta sasoi guztiek diferentiak izaiten dire gainera. Urte batzutan igual egin du hotz handia, edo etorriko dire gehiago, edo gutigo, edo bate ez igual, edo beti aprendiz. Erraiten zuten gure antzinoko zaharrak, hemen gehiena dakienare aprendiz hilduk, eta gure aliriko hobetuk. Eta egia zuten, eh? Kuriositatez etorri nintzen. Antolaketa hau ezagutzeko gogoz. Gauza aunitz gustatu zaizkit, lotu naute, adibidez naturakin harremana, eta nik espero ez banuen ere, lotu nau ere, harrapatzen edo usoa saretara bideratzeko lan horrek, hori nik, probatu arte ez nuen irudikatzen ere, baina momentu batin sentitu lagunak ari diela, bere eginal osoan, ez? Uso batekin, multzo batekin, eta nik ere hor dena eman beharreko edo sentsazio hori, ez? Hemen beti izan du dire emakumeak, nahiz eta ezkaren igual taldeko kopuruaren baitan kopuru handiena, aspalditikan beti izan du da bat edo bertze parte hartu dugu, eta hemen, bat gehiago bezala hartu dute, erran nahi, balio du, taldeko lana segitzeko balio du, horreri begitzen zaio, ez? Badu gogoa, badu ikasteko asmoa, ongi etorria. Nik uste dut orain ari garela bertze holako momentu bat bizitzen, egia da, usoan iragaitea aldatu da, zailagoa da saretan harrapatzea, zenbakiak hor daude, baina aldi berean badire aukera edo erreztasun batzuk, adibidez orain txandak egiten ditugu. Jendeak ez du bere lanpostua utzi beharrik, haitzen ahal da goizean, hemen, eta arratsaldez joan lanera, edo alderantziz. Azkenean 700 urte ditun gauza batek moldatu behar izan da etengabe momentuko erronkei, eta gaitasun hori badu. Guain ere agertzen ari da erronka berriei erantzuteko gaitasuna. Adibidez, inork ezingo zen lotu hegaztien, begiraleak edo eta usategietako jarduera elkarrekin ari garela elkarlanean. Guk saretan harrapatzen ditugun txolomak, aztertzen dituzte, neurtu, eraztuna jarri eta berriz askatu, ez? Hori 21. mendeko ekimen bat da, eta ikusten dugu usategiak badula, usatitak badula gaitasuna erronka berriei, buru egiteko, eta egin daitekela. Animatu nintzen kuadrilko baten bidez, bera txikitatik etortzen zen hona, eta ez dakit, urteren batean, hola pixko solastu eta ez dakit zer, eta horren bidez, hasi nintzen pixko etortzen, eta hola. Goiti, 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 goiti. Eta ez dakit badu akzio dexente, eta nahiko gauza polita edo errateko modun. Ikustia nola dabilen animalia eta nola lortzen dugunin behintzat harrapatzea, ze lan egiten den. Baina, honiztan hori, pazientzia izate hori, eta animalian zai egotea, Tarteka bai, egiten da luzia. Baina, bueno, gero ja egunan bukaeran, pues ja pasatzen da eta ya está. Jendiak gogua badu. Bakarrik segitu egin behar zaio. Eta nik uste naturak ere ondoko urtean ezpentsa kontu behar duela, emanen duela tarte bat bedere, pixko bat, ez dakit. Eta optimistak izan behar dugu, bestainokoan.